Informatu digute lurrean bizi garen 40 pertsona ez dutela elektrizitaterik etxean, eta 10-tik 7 eskuz garbitzen dituztela beren arropa. Eta hortaz enteratu bezain pronto ikerketa bat egin dugu. Elektrizitatea duen familia bat eta elektrizitaterik ez duen familia beste bat elkarrizketatu ditugu. Orain, gure korrespontsal bereziarekin konektatuko dugu. Kaixo, Mikel. Hemen gaude familia txiroarekin, eta orain galderak. Nola berotzen duzue janaria? Sua pizten dugu eta janaria berotzen dugu. Eta nola argitzen duzue zuen etxea? Kandelekin argitzen dugu gure etxea. Eta nola garbitzen duzue arropa? Ibaira joaten gara eta han arropa garbitzen dugu. Eta nola prestatzen duzue janaria? Lapikoan sartzen dugu eta beti lapiko berdina erabiltzen dugu. Bueno, Kandela, hau da guztia. Eskerrik asko, Mikel, jarrai dezagun. Orain, gure kazetariarekin konektatuko dugu. Kaixo, Paula. Egunon, Sergio, orain familia aberatsarekin elkarrizketa bat izango dugu. Eta nola argitzen duzue etxea? Elektrizitatea dugunez, bonbilak erabiltzen ditugu eta horrela etxea argitzen dugu. Eta arropa nola garbitzen duzue? Garbigailuan sartzen dugu eta garbitzen dugu. Eta janaria nola prestatzen duzue? Sukaldean prestatzen dugu janaria. Eta berotu? Mikroen batean berotzen dugu janaria. Eskerrik asko. Eta hau izan da guztia. Eskerrik Paula informazioagatik. Orain, datu zehatzagoak izateko energia berriztagarrien enpresako kudeatzailearekin hitz egingo dugu. Kaixo, Ziortza. Kaixo, Kandela. Beno, hemendakoago Erlantzola energia berriztagarriak azalduko dugu. Kaixo, energia berriztagarriak erabili ondoren berriz erabiliak direnak dira. Eta ez dute hainbeste kontaminatzen. Eta zeintzuk dituzu esangotzen? Hemen zangotzen ikastolan teilatuetan eguzki plakak jarri ditugu, ibailean energia hidraulikoa, kanpoaldean biomasa daukagu eta menditon torreitan molino eoliko. Bueno, eskerrik asko eta orain Iker Segurolak energia ez berriztagarriak. Kaixo, Iker. Kaixo, erabilia laguntzen energia iturrietako energia dira. Petrolioa, ikatza eta gas naturala. Bueno, eta bukatzen da gure reportajea. Aurrera, Kandela. Eskerrik asko, Ziortza. Erreportaio baitan ikusi dugunez, gaur egun erabiltzen ditugun energia gehienak ez berriztagarriak dira. Asko kutsatzen dute eta aurko daitezke. Hemen aurrean zer egin, hemen daukagu ilunea dituak ematen dizkigu irtenbideak. Kaixo, Kandela. Posible dugun heinean energia berriztagarria erabili behar ditugu. Gainera oso garrantzitsua da energiaren kontsumua gutxitzea. Nola egin dezakegu? Argiak etxari behar ez direnean. Txirrindula edo inoiz etorri ikastolara. Txorrotza itxi behar ez denean. Adibidez, dutxan eta eskuak garbitzen. Eta dutxatu gainatu horrez. Eskerrik asko, Irune. Beno, hau izan da dena gaurkoz. Egun hona